ardatza erabaki eta ark eratutako aldeetako bat aukeratu dugunean, aktoren artean gertatzen dena, kameraren oinarrizko hiru kokaguneetatik ikus dezakegu. Eta hiru toki horiek triangelu bat osatzen dute. Triangelu edo irukiaren oinarria eta ekintzaren ardatza lerro paraleloak dira. Beste aldea aukeratu bagenu ere, triangelu bat osatuko genukeen, eta kameraren hiru kokaguneak triangelu edo irukiaren hiru erpinak izango lirateke. Baina ezinezkoa da ardatzaren alde batetik eta bestetik hartutako planoak lotzea. Izan ere, alde batetik hartutako planoetan eskuinean agertzen zaigun aktorea, beste aldetik hartutakoetan ezkerrean agertzen bai zaigu. Eta gero planoak nahastean barregarri gelditzen da. Ikus dezagun. zuzena onela izango litzateke. Triangelu edo iruki guztiek, hiru alde eta bestein beste angelu izaten dituzte. Guri, triangeluaren edo irukiaren bi gauza interesatzen zaizkigu. Triangeluaren oinarria, beti ardatzaren lerro paraleloa dena, eta goiko erpina, non aktoren gandik urrunen dagoen kamera kokagunea aurkitzen dugun. Oinarrizko iru kokagunea hauek onela zenbatuko ditugu. Bat eta iru oinarrearen bi erpinak izango dira, eta bi goikoa. Iruek ondoren ezagutuko ditugun bost aldagaiak egiteko aukera eskaintzen digute. triangeluaren oinarrian badira bi kokagune aktoren atzealdeetan gelditzen direnak. Bi kokagune hauei, kanpoaldeko angelu kontrajarriak deituko diegu. Kokagune horietan, kamera bana kokatzen da eta aktorei zuzentzen. Kamera bakoitzak eskena oso osorik grabatuko du eta muntaian batek hartutako planoak eta besteak hartutakoak araz gabe lotua ahal izango ditugu. Ikus ezazue. Triangeluaren oinarrian badira beste bi kokagune aktoreen aurrealde banatan eta barrualdeko angelu kontrajarriak deitzen direnak. Kamera kokagune horietan kokatuz gero, aktore bakoitza bere aldetik ardezakegu. Horrela ba, bi kamera kokatuz gero eta eskena oso osorik hartuz gero, muntatzera goazenean ez dugu inolako arazorik izango hartutako planoak lotzeko ikus dezagun. Kokagune hauetatik lortutako irudiek, kuadrotik kanpo gelditu den aktorearen ikuspuntua ematen digute. Hau da, aktore horrek ikusten duena ikusten dugu guk ere. triangeluak ahalbidetzen digun hirugarren aldagai hau, kamera triangeluaren oinarriaren bi erpinetan kokatu eta aktoreak perpendikularki hartzean datza. Hau da, haien soslaia hartzea. Ikus dezakezuen bezala, triangeluan kokatu diren hiru kameren begira den norabideak paraleloak dira. Horregatik deitzen da aldagai hau, kamera kokagune paraleloetan. Triangeluan kokaturiko kamerek hartzen dituzten hiru planoetan aktoreak banaka edo taldeka ager daitezke eta beti soslaiz Aktoren oinarrizko posizioak aztertu ditugunean, esan dugu parez pare ala larogeita amar graduko angelua osatuz egon zitezkeela. Azken kasu honetan, Hau da, aktoreek ele bat osatzen dutenean, ardatzak euren buruak zeharkatzen ditu. Kasu honetan, triangelua era honetan osatuko genuke. Baina begiratzen badiegu triangeluaren oinarrian dauden kamerei, beren begiraden norabideek ere, larogeita mar graduko angelu bat osatzen dutela ikusiko dugu. Beraz, kanpoaldeko naiz barrualdeko angelu kontrajarrietan kokatzen baditugu kamerak, beti larogeita amar graduko angelua osatuko dute. Gauza bera gertatuko zaigu, ekintzaren ardatzaren beste aldera jotzen badugu eta aktoren atzealdean jarri. Baina ardatzaren alde batetik eta bestetik hartutako planoak ez dira berdinak. Aztertzen ari garen kasu honek aukera berriak eskaintzen dizkigu elkarrizketak hartzeko. Ikus dezagun soseguz. Lehen da bizi, kamerak aktoreen aurrealdean kokatuz. Eta orain, kamerak aktoreen atzealdean kokatuz. Hau ikusita zera esan dezakegu. Aktoreak, largoita graduko angeluan edo ele bat osatuz daudenean, kamera bai euren aurrealdean, bai euren atzealdean koka dezakegula, irudien konposizio ezberdinak lortzeko. Aktoreak, larogeita graduko angeluan edo L bat osatuz daudenean, zer egin behar dugu banan-banan hartzeko. Aukeratu dugun aktorearen aurrean dagoen kamera, aurrera eramango dugu zuzen, kuadroan aktorea bakarrik gelditu arte. Aurreratze hau, kamera mugituz edo objektiboa aldatuz lor daiteke. Horrela, edo zein delarik aukeratzen dugun modua, aukeratu aktorearen Plano laburragoa lortuko dugu bere kidearen ondoan nabarmentzeko. Beste kokagunean dagoen kamerak bi aktoreak hartzen ditu. Horrela, muntaila egiterakoan plano ezberdinak izango ditugu eta ikuskizuna aberastu egingo dugu. orain arte, triangeluak kamera kokatzeko eskaintzen dizkigun hainbat aukera ikusi ditugu. Kampoaldeko eta barrualdeko angelu kontrajarriak eta kokagune paraleloak. Kokagune hauek denak euren artean nahaz daitezke, bi aktore hartzerakoan. Guztira zazpi kokagune dira. Zazpi dira, beraz, triangeluak ahalbidetzen dituen kamera kokaguneak Kokagune hauek denak nahastu egin daitezke eskenaren muntaila interesgarriago bat lortzeko Ondoren ikusiko dugun eskena adibide bat da Filmatzen ari garenean ez dugu beti nahi izaten lehen plano bat. Kameraren kokagune interesgarrienak bilatzeko, kamera bera aurrera naiz atzera eraman dezakegu. Horrela, plano oso irekia nahi badugu, aktoreengandik gandik urrundu egingo gara, eta aldiz, plano itxia nahi izan ezkero, urbildu. Ideia honekin joango gara platora eta kamera toki egokian kokatuko dugu lehen planoak, taldeko planoak edo plano orokorrak hartzeko. Bi aktorek hitz egiten dutenean, euren antzezpena hartzeko kameraren kokagunerik interesgarrienak bata eta irua dira. Kokagune horiek triangeluaren oinarrian daudenak dira. Kokagune hauek konposizio sakona eskaintzen dute eta bata bestetik ezberdina aktoren posizioaren arabera. Plano batean A aktorea kamaratik hurbil dago eta bestea urrun. Beste kokagunetik hartutako planoan kontrakoa gertatzen da. Beste abantaila bat ere eskaintzen du. Izan ere, aktoreetako bat kameraren aurrean dago gure atentzioari eusten besteak bizkarra ematen dion bitartean. Aurrez aurre daukagun aktoreari menderatzaile deitzen zaio. Bizualki nabarmentzeko pantalla hiru zati berdinetan banatuko dugu. Orduan, nabarmendu nahi dugun aktoreari irutik bi zati eskainiko dizkiogu. Kameraren bi kokagunea Eskazena da ikuspuntu dramatikotik. Bi aktoreak simetrikoki erakusten dituelako inor nabarmendu gabe. Eskenaren hasieran eta bukaeran jarrihoi da, non gauden erakusteko edota gogoratzeko. Hause da hain zuzen ere egoeraren planoa.